Bakizuen bezala, Euskal Herrian 180tik gora preso politiko daude, eta iheslari politikoek ere iazko ikasturtean Euskal Herriratzeko bidea hartu bazuten ere, ba oraindik ba asko eta asko dira erbestean bizitzera kondenatua daudena. Preso eta iheslariak gatazkaren parte eta ondorio dira, eta zentzu horretan ulertzen dugu konponbidearen parte aktibo ere izan behar dira. Beraien bide horriak, aurkeztuten bide horriak, nora bide horretan ekarpen egiteko asmoa dauka, eta baita ulertu behar duguna da Euskal Jendarteak sekulako papera daukala, sekulako erronka daukala, nora bide horretan ere ekarpen egiteko. Eta horri erantzuten dio hain zuzen ere, iazko ikasturtean aurkeztu genuen denak arain horrez dinamikak, ez? Guk guztiok ere preso eta iheslarien errealitatea ezagutarazi, kontzientziazioa piztu, gazteriak aktibatu eta konpromiso txikiak hartzea. Hori da iazko ikasturtean aurkeztu genuen dinamika, eta aurtengo ikasturte honi begira, ba abenduan inflexio puntu berezia planteatu dugu. Hortarako elkartu gara gaur gaurko agerraldi honetan, hain zuzen ba datorren hilabeteari begirako dinamika aurkezteko. Izan ere, abenduaren 19tik 30ra 11 konpromisoz guztiko dugu Euskal Herrian. 11 egun horietan zehar, paraualdiak egingo ditugu, herriz herri, eskualdez eskualde, presoekiko atxikimendu hori irudikatzeko. Asmoa hala ere, esan bezala, dinamikaren baitan ulertu behar dugu, eta ez da paraualdiak itea, baizik eta paraualdien baitan gazteak aktibatu, kontzientzia piztu, eta batez ere konpromiso txikiak hartzen joatea. Ekimena bera, abenduaren 30ean amaituko dugu, espetxe batera martxo eginez, eta helburua bertan 11 egun hauetan zehar aktibatu dugun gazte guztiak bildu eta konpromiso guzti hori kartzelako ateetara eramatea izango da. Beraz, hemendik, ba, dei egin gazte guztiei ekimen hauetan parte hartzera, herriz herri antolatuko diren paraualditan parte hartzera, eta preso eta iheslarien aldeko konpromiso txikiak hartzera.